duela ja bi hilabete baino gehiago ikusten ari garen sarraski odoltsu hori salatzeko eta Nafar herria osoari deia egin diogu eskatzeko gaur bere alako sueten iraunkorra, hau guzti hau geldiazteko. Badakigu nazioarte mailan oraindikan mugimendu ezak, hobesan, bakarrik Sánchezen aldetik izan dira nolabait esateagatik olako mugimendu Palestinaren herriaren aldekoak, baina gainerako nazioarte mailan dauden politikariak utz egiten ari dira eta salatu behar dugu behin eta berriro Israel gobernuak bere ejertzituarekin ari dela sostengatzen krimen hau, genozidio hau. Horrekin batera, Joe Bidenen gobernua kidea duela, lagun duela, guzti hau indarrean jarraitzeko. ¡Vamos, Palestina libre!